Kaixo txoriene, zemuz, kaixo Zigoriturrieta. Kaixo Patricia Viteli. Kosinatzeko prest, jateko prest. Beti jateko prest. Oso ondo, gaur Euskarri xautzi eta Peru aldera goiez. Bai. Baina hurbil geratzen gara, ze esaten dabe, errezeta hau dala olako, nahasketa bat, gastronomia katalana eta gastronomia perutarran, perutarran arteko fusio bat edo izan omen da. Eta da, oiasko ajia. Ez ajia bixamonia daukotzen. Ez ajia, atzo pixkat bai, baina gaur ez. Hori da, oiaskoa perutarera da. Vale. Orduan, kontako zelan ze, eske osagai pila badaugat hemendik. Bai. Eta gainera gaur ikusten duzu, gaur etorren ez da laranja, berde koloretan, zu... Ni oso neutronaz. Zu burdina. Hori da. Kontako zelan ingoten rezetia ze kuriosua da. Lehengo hasiko naz, oiasko paparrak egosten 15 minutu. Bitxartian, eingot berakatza, tipula eta piperoria kosinatu. Gero kuminua bota, salda apurtxo bat, eta piper kremekin birrindukot. Ogisa saldan bustikot, saltsa gehiukotzat eta berriz birrindukot. Saltza sutan jarri irekin aldi bat emoteko, zutik kendu eta aragisa gehiukot. Eta gero plater baten oinarri bezala patata egosisa jarrikot, eta gero arrautze egosi batzuk, letxuga osto batzuk eta aragisa. Da horako, plater kombinatu bat bezala. Orduan, helenko hasiko gara, denbora geixen eramango dauen prozesua ekin, ez? Honek, patatak eta arrautzak egositxa joengo die. Beraz, hori egingo guia, errezetia daukogunean apurtxo bat, egin jazek gaur, lausu erabili ditut, da hiru dauzka bakarrik, beraz, jango gara, gutxinaka. Tarteka. Bai, lehenengo jango gara, oiasko paparrak egosten. Hau, 10-15 minutu, 15-20 minutu geixau, 10-15 baino. Eta hau izango da gero, aragisa desegiteko lan bizarrezkakin. Deseginda, mamurtuta, metxatuta izango zanan beraiek esango zutena. Hori da, orduan hau, gatzakin dago lan. Badau jendia gero botatzotzara, ez hemen tipula erdi eszenario bat ez dakiz zer. Nik bakarri bota jotzat oiaskoa. Da, hortan ingo. Eta bitxartian joango gara, berakatza, tipula, eta hemen daukat hau. Hau da, hori bai da angua. Bai, hau bai da angua, nik fanintzen, lehenko gunean, hau eta hau, topatzera horako supermerkatu edo denda, latina batera. Hau ere erabilitzen du, aji hori krema. Hori da, aji hori krema eta aji horia. Aji handa piperra. Piperra, hori. Orduan da piper horia eta piper hori krema. Eta nik errezetia angua topa dut bat tradizionala dana. Bai. Eta ez da, 3 koiaraka da aji hori krema. Proba dut lan puntatxo bat? Bai, ez, pikatu iten du, probatu genuen hemen eta nik onartzen dut pikatzen duela. Eta zuak egizun nik pikante salian azera. Eta gero ikusten txut hemen, 3 koiaraka da. 3 honek piper da zeta. Te dio, ze pasau da hemen. Lasa. Ikusiko dugu txorien, ze pasauko dan. Berez, joango gara egokitzen, apur bat erregosten abienian da holan, joango gara probatzen eta egokitzen joango gara. Igual, apurtxo bat gutxia botatzen dut zauz, ze pikanti izango da. Eta, urrengo pausuak denbora asko eraman bioskunez, egin biot arroza. Hori lagungarri moduan. Bai, arroz egosixa. Orduan hemen dako txurixa eta luzia eta hau ingot. Bale, ondo. Egia da, zuk entzan duzuna hori, pixkat irakurtzen da hori, nola fusioa ez Kataluniatik datorrela, eta han Katalunian bazeoen menjar blanc izeneko errezeta bat, eta baian... Menjar blanc. Bai, gaina zen... Zua sekula entzun? Nazke, gazigozoa zan, are bat zeukan, oiaskoa, arroza, gero, baina kanela eta azukrea bai, da orduan nik esaten, ez dakit nundik ataratzen duten hau horko variante badan, ze arbendolak be bazeuzkan, almendrak bazeuzkan, eta egia esan, hau gero esaten dutenez, errezeta hau, Espainiarrak ero juntzirenean Ego Ameriketara, eta eroan moldatu izutela hango janariekin, ez? Orduan, izango zen moldaketa bat, ze igual, errezetia ezagutzen dugun moduan gau, oiaskoa perutere da, Holanda, baina igual, hori, erdiaruan, menjar blanca hauek existitzen zen. Menjar blanca gaur egun egiten da oraindik, eta ez daukaz ikusiko honek menjar blanca. Ez dakit, igual bi errezetak egun batien izan ziren holan antzerakuak, eta gero bakoitza joan da evoluzionatzen, bere aldera. Bai. Pasatzen da. Ajiak guk hemen, egia esan, piperra utza moduan, ez? Ero piper...
piperrak ero, Euskal Herrian be asko erabiltzen da, errezeta pila batetan, eta ajia, bueno, ba, nik uste dut, perundala, beraien kondimentu ero erabiliena ero ezagunena, ez? Eta, bueno, ba, hemen behin baino bideotan aipatu du, ba, patatak, tomateak eta horrela bezala, piperrak omen dauzkate, barietate pila bat, eta ajiarenak 350 barietate daude. 350 piper desberdin. Bai, baina gaina ez, aji barietate honena, segero piperrak eta talde ezberdinetan euskaten, baina ajia... Bale, ajia bakarrik. Ajiarena bakarrik 350. Da, egongo da igual bat pikante barik edo. Seguro baietz. Baina, bueno, segun nun landatzen duzu, makizu horre ere aldatu iten dela. Horre, bueno, ni lagun bat neukan, areke piperrak, Gernikako piperra zeuzkan baratzen sartuta, aldamenean, hasi zen urte baten, olako, pikante gustatzen zitzaion. Bai. Eta habaneroak eta horrelakoak eta landatzen hasi zen, eta Gernikako piperrak, lehen bere gurasoek beti landatu izan zituztenak eta sekula pikante zienak ateatzen, pikante hasi ziren ateatzen. Hori, germinatu iten di, hor azkenian baki dugu, segun zer landatu zuen aldamenean, gertatu aldala. Eta baita lurrak bere zerikusia daukala, ni laguma daukat, estatu batuetan puntista moduan, juntzala, dan bizidala dagoeneko, eta eraman zituen hemendi bere gurasoen baserritik, Gernikako piperran hasiak eraman zituen, eta 2 urtetara han hasiak pikatu egiten dute. Nik uste dut, abizidan inguruan, jendeak piper pikanteak landatzen dituelako, eta azkenean, etxeko betiko Gernikako piperrak ere, pikatu egiten dute. Beitu. Baina, pikante eroa ez gozoa dira, piperra beti. Hori bai, eta gero pikantea egoten danez, arroz zurixakin, eta gero patata egosixakin, eta apur bat legundu itxen da, ez? Edo hori nahi dozein estianek. Bueno, arrozai jarrikotzat, neurri bat arroza, eta jarrikotzat 3 neurri urakin. Eta honek piperrak, erosi zeike olako dendatan esan dotzueten bezala, eta aukiko zue 3 modutan. Piper lehorrak, horatzien badauzkagu, hor gonduan badauzkagu, olako lehorrak, eta enbiosuena da, piper txorizeruak eta bezala, hidratatu ur berotan, eta atarako jakie eurek daukien mamia. Hori da. Gero, freskuak nik behintzat ez ditut aurkitzu. Baina aurkitzu ditut izostutak. Hora, izoskaiuen eta sartze dituzte olakoak. Eta bai, atzo atan itxun izoskaiutik, eta holaxe. Nik ikusi dituana baita hasiak saltzen dituzte. Zuk ortuen gure basu jartzea. Hori da, gaur egun egizan sartzen mazara, holan pixkate, zarean enreatzen ibiltzen mazara, hasiak edozein piperrenak aurkitu aldituzu, edozeinenak nahi dituzunak, eta ero etxean landatzea bada egizan, hemengo lurrak eta, beraia hangoi lehorragoa gustatzen zaiola piperrei, baina, ateratzen dira, eta pikatu egiten dute, zer nik esaten ditu, laguna daukadana honek hemen landatzen ditu, hauek, eskorpioi piperra, eta... Hau, honek hasidanak igual, Zuetzako, horrek, hori, zuzendari jaunak jubilatzea erabiketzen badu, ingo dio errezeta bat horrekin. Opari moduan, azken egunean, berari. Espabilatzeko. Baina, oine esan dituzazu da, ez da sorpresi izango. Ja, baina, hori jaitsi behar dizun. Ai, ama. A ver, ointxe dezen. Ez gara adibiltzen da hor dauka iruzu. Iruzu batera hemen mantendi marri. Iruzu eta berriketan ibiltzea, nik askotan benetan zautzen, nik etxian askoz bebeto kosinatzea zen hau, buru belarri kosinatzera. Hemen egin biot, hau, berba egin ez dakiz eta... Pitu, nik ajian berezitasun batzuk kontatuko izkizutoin. Ajia esan dugu, pikatu iten duela, eta orduan, zertako da ona, analgesiko moduan balio du. Normal, hori janda gero, lokartuko dizu, edo zer. Gero, diote baita, minbiesearen kontra ero laguntzen omen duela. Hor, ja, ez dakit, horlako, analgesiko moduan baietz, gero, artikulazetako minak entzeko ere ona. Zer gehiago, zirkulazio sisteman dako eta ona da, honek ireki behar dizu dana, eta aktibatu behar zaitu topera, eta digestioa hobetzen omen du baita ere. Orduan, hori bai, horako gauza pikanteekin eta kontu zibili behar da, nahi dut esan, neurrian jan behar da. Nire lagun horrek piperminak eta gustatzen zaizkionak,
bueno, sasoi bat egun zuen, ia egunero, pikante oso fuerte jate zuela. Eta gero ibili da sabeleko arazoekin. Ez da egin genetika kontua dan, eroan oituagoa dauden beti, holako pikanteak eta jaten dago agian ez, baina berak egin esan, izorrauta ibili da, eta berak uste du ero, suposatzen du, izan zuen sasoi bat, holako pikante jate zuela dena, eta ez da gizuek, hortan inguruan zerbait gehiago badakizue, txorien eabildu EITB.eus, idatzi guzue. Esan dutzut, neurtu inbinagoela pikantian neurrixa da hau. Baina bakarra bota dotzat, 3 piper botatzeko intentzioan haukan, baina bat bota dotzat, eske puntatxo batekin ja, eta gero piper hori krema bebai badaukago hemendik oso pikantia dela, beraz batekin nahiko, erena bota ditzat, eta bakizun ni nolakoan azen, niri pikantia Bai. Barezu ekarri bere koiarra, piperminen koiarra. Ekarri biko nagoen bai. Baina ni baki bere onartze puntua, nirea baino altuagoa dela, beraz gaur tokatuko zaigu, bigarren errezeta ez dastatzea. Ez dastatzea nahi dut esan, dastatu bai, zaporea agian hartu ez. Mesedes. Eta, bueno, a ver, holako, gu hemen Ego Afrikan egon ginenean, esan, aipatu izan dugu, behin baino gehiagotan, anaragia, esan ikusten genduen nola saltzen zuten, daren, kalidadia zana, eta usaia gordinik, usai potentea zeukan, orduan dena zeukan pikante pila bat, eta esan duen, zaporik esena hartzen, mingaina lokartuta zen eukar, erabat, eta egunero denak pikantea zeukan, gaina aldamenien poto pila bat pikanteanak, eta gaina pikanteari pikantea botatzen zioten gehiago. Eta zu jaten zen duen, eta jarri altzizuten begiak itxita edo zer gauza, eta dena berdina. Bai, zaporea oso fuerteak. Ia da, Geixei. Bai, guzkaude... Bueno, hau ingo orduan lehundu. Eta berez oso pikantea denez, ingo apurtxo bat lehundu. Orduan, hemen txebota dotzat kuminua eta gatza, eta bitartian ingot saltzia. Gero hau birrindu inbidugu. Orduan, hemen botakotzat, azteko esne gaina. Eta bitartian, badauzkau hemen, egosten ibilidan oiaskua, eta hemen goguda. Baina, hemen gogura, bitxu, hau joango naz, apurtxo bat, holan, bustitzen. Eta hori izango da gero gorputzen mateko? Bai. Sardeskak? Sardeskakin. Bai, hor atzamarra sartzeko inbarko zein lehengo agian ibili, lokartu ingo zitzaizun eskua, eta ero zinen erreko. Pasatzen da, bai. Honekin jarrikot. Bueno, gastronomia perutarrataz behin baino gehiagotan itzin dugu, zebitxiak egin izan ditugu, egin izan dugu baita hango Limako kausabe txorienen egin izan dugu, bauzko hainbat errezeta, eta berriro aipatuko du munduko sukaldaritza interesgarrienetako bada, oin bertan mundu mailan, goi mailan dagoen sukaldaritza bada, eta handa azkenean gertatu da fusio bat, immigrazioa asko egon Asiatik, Japonetik eta Txinatik gehien bat, eta sukaldari japoniarrak asko juntzien bertara, eta, hango jakiekin eta hango errezetak moldatuz, pixkat beraien ikutua emanez japoniarrak eta, sortu dago ez? Nikkei sukaldia ezagutzen den bezala, dala perutarra, eta japoniar sukaldaritzan arteko fusioa, eta gero badaukie sukaldaritza txifa. Eta txifa da Txina eta Perun artean. Orduan, ez da petxarto, Bai, eta guk hemen zebitxeakin aipatu genuen, lehen esaten zuten, zebitxea lehen garai batean itzen zuten, hartu eta uste zuten marinatzen denbora pila bat, eta azkenean lima pila batekin eta arraia geratzen zen, lehorra eta lehen esaten zuten zen, kortxua jatea moduan. Eta beraiek, perutarrak eta onartzen dute, japoniarrak eta jurtzirenean, eta beraien, arraia gutxio inda jan behar dan, zentzu horrekin, iten zutena da, moztu eta arrai freskua bazan, gero bota limak eta azkenengo momentuan, eta erdi, azido puntu horrekin, baina erabat gozi gabe, azkenean lima janiten zuen arraian proteina, eta horrekin lortu zuten, zebitxia berriro mundu mailako errezeta bat izatea, Baitu. Bakit, zebitxia dela ezagunena, baina oiaskoa perutarra bai, ezagunaua izan bizan, ze oso goxua dau. Nik probadotenean ez da, pikante, baina ikusik hau zelan da bien hau. Gero, kremarekin jolastea errezago. Hori da. Orduan, eingo duna da,
hemen daukau esnegaia. Daukau, bebai, ogisa, guzti duguna oi asko saldan, eta ontxe gehitxuko zau, honek barazkixen, barazki erregozi honek, erregozi ditxugu. Tipula, berakatza, aji horia edo piper gorria, eta bota botzagu kumino apurtxo bat. Orduan hau, birrindu egingo, eta horren arabera, errezeta originalak esaten dau, honek 3 koiarakada osoak bota dijakola. Orduan guk probo egingo, eta joango gara gutxinaka, erabakitzen bixon artean, zema bota, bixon artean, bai. Bale. Bueno, zugun botatzen, birrindu, eta gero, probatuko, esnegainak azkenian jetxiko di indarra, nahi eta nahi ez, esnegainak jetxiko dio, ogiak bebai pila bat jetxiko dio, eta orduan, agian, gero behar zituen, 3 piperrak eta 3 koiarakadak. Bai, ez da, ni lehen probatu dute esan krema hori, eta, bueno, analgesiko pixka dein din mingainean, erdi lokartu dit, baina, bueno. Bizirik jarraitzen dozu ba. Kontatuko dizut, komunera juten garenean, a ber. Ez kontau, ez ekerrekatko. Bueno, atarako, eta ointxe sarat apur batein biot, berez ze kontauko estazu. Ez, bueno, a ber, Julen gure gidoilaria, egon zan, Perun egondakoa da, eta pixkatekarri izkiu, zue juten basaete ara ero, zeintzu diren haingo errezeta ero bere gustokoenak ero bintzat, ez? Eta limako kauza, txorienen genuen hori asko gustatzen zitzaion. Taku-taku. Beste da dago, taku-taku. Taku-taku. Izena behintzat politxa da. Ez idaz bezan zer dien zenik ez dakit. Gero dago, papa lauankaina. Hori probauta dukat, hori oso goxua. Goxua da. Oso goxua. Eta zer da, papa lauankaina? Patatakin zerbait? Ez dakit, entzalada bezala, patata egosixak, eta gero botatzen jako orako krema hori bat bebai, eta zoritzatzen da, arrautza egosixakin, eta oso nada, eta gero, da orako geruza ezberdinak, da patata egosia, eta aukitzen dago egaluzia edo jasko errea, da oso gozua. Bueno, zebitxia bada baita, noski, eta gero txaufa arroza, lomo salteado, solomo salteatu ero esaten dana, antikutxoak baiko zer dien? Antikutxoak ez die honek bihotzak. Gustot? Ez da bain pikante. Apur bat bukaeron bai, Atzeti dator. Atzeti dator, bai. Bai, atzeti dator, eta atzetik joengo da gero. Bai. A ber, apuntatu, neurriara, isostua piper bat, eta koiarakada bat, eta erdi, ero bat, aji kremarekin. Hori da. Gu bitxartian, igual, ontxe, ura edaten goiaz, eta honei bebai minututxo batzuk edo utziko zau, eta bueltako gara ja oi asko egin jadauenean, eta gu etorten garenean apur bat, ja, ura edan da. Bueno, hementxe ja, aprobetxau dugu ura erateko, fresko mantentzeko, apurtxo bat danak garbitzeko, eta gure prozesuak bukatzeko. Orduan dauzkau patatak, egositxa, arroza, egositxa. Baukau saltzia hemen, ontxe hau igo inbio ze, honei irekin aldi bat eman bihotzau. Oi askua be, enja dau, arrauzak be. Orduan, oi askua falta jaku apurtxo bat apurtzia. Hau bai, eskuekin be bai, hola, aldau desein. Bai. Igual eskuekin egin got. Bai, nik uste mamurtuta eskuekin, ez? Hori, bestetan igual gehiagi ez da oso pate geratuko oso... Bai, igual eskuekin egin got. Horretarako egomidana da, oi askua epel. Bale. Eta saltzara doa hori? Hori saltzara doia, bai. Oi askua saltzan. Enbar oso azkenia. Bai, oi askua perutar saltzan, bai. Bale. Arrautzak, egosita, zuritutak gero doaz gaineti be bai, ero... Hori da. Eta letxuga. Eta letxuga, bai. Hori da, esken esan dutzut, plater... Osoa. Kombinatu bat. Bai, atzuko bezala. 8 zenbakia. Bai, atzukoa 6 esan, gaurkoa 8. Bueno, patatak aipatu ditugun nontan, Perun ere patatak hainbat eta barietate daude. Gainera, urtero 5 milioi tona ekoizten dituzte patatak. Ez da gutxi. Bai, askotan aipatu duguna, Ego Ameriketaz hitz egiten duenean, guk hemen 3-4 barietate patata aurkitu ditzazkegu gure dendetan, eta dozenak aurkitzen dira. Eta, prestakutza bakoitzean, erabiltzen dute patata mota bat, ez? Guk hemen, oitxe esan behar nizuen, piperrak inbera, baina piperrak egia da, 4-5 dauzkaula, baina oso bereiztu dauzkau, ez? Piper morroa ez dakit ontarako, piper berdea, luzea, ez dakit, erregoziak eta saltzak eta etxeko. Gerriago piperra bakarrik jateko, piper binak... Lehenko gunean komentau gauen, ez? Guk hemen azkenian pataten abitxuri eta araban dauz.
bueno, zuk dana erabiltzozu danatarako, baina badauz batzuk egosteko, beste batzuk frijitzeko, eta beste batzuk gisaturako. Bueno, gisaturako eta egosteko berdinak izaten. Hasi zen patata beltzakin, goratzen zen, bai, hasi ziren, gaina udapakoak ero, hasi ziren pixkatolan saltzen, da, bueno, beltza deitzen zaio, more aldera dau, baina ez zuen arrakastarik izan, eta prezio da... Ja, oitxuta igual. Pixka, bako zer zan zaila? Jendie konbentzitzia. Ez, frigitzea. Bai. Frigitzen dira, erabilpena da bestean modukoa, berdina. Baina frigitzen zaudenean, ematen du erreta dudela. Da orduan jendeak ezakixen zein zen puntua. Bueno, niri, jendeak ez dakit, niri behintzak gertatu zitzaidana da, erosin nituen... Orduan, ezauen auki arrakastik zure txian. Ez, baina oin jazta ikusten. Bueno. Kontua, ez, da beraiekin udapakoekin hitz egiten baita esan zuten. Ez du gehiegi lortu egosita horrela eta holan bai, eta erabilpen berdinak eta, baina frigituta zaude frigitzen, eta bai, ikusten da ziren, zuk mugitzen duzunean gogorra daudela eta gorzini daudela, baina gero ja piguna daudenean momentu baten, niri bintzat etxean gertatu ziren pare bat aldiz erabil nituen, eta aukeran gehiegin zitzaizkian, eta ekusito lan biztara ez du... Zana ditzen, baina bestela, puntazo bat, ziren patata more bat, baina horrela mandolinakin moztu eta arrai baten azpian labean dain da, zoragarria. Zapore aldetik eta begiak itxitan nik enuke... Bai, nahiko antzerakoak izaten diez. Nik enuke... Lego gunean, Bilbon egon nintzenean denda honetan ez, piper horiak erosten, eta piper hori krema erosten, zaukin bai patata desberdinak, eta zauzen horlan batzuk txiki-txikitxoak, eta zien la roxa hori kolorekuak, nik sekula nik ikusi barik naukan, baina bai, ez dut behitu, horrengorako igual txorienera ekarrikot, eta ingo beste errezetan bat, ez? Da, probauku. Bueno, Perun patatak eta tomatek eta piperrak eta asko daude, baina hizkuntzak ere hainbat dauzkate. 55 herri indigena dauzkate eta 57 hizkuntza. Orduan, batzuk oso gitxitua dira, ez? Eta, han 38 milioi biztanle dira, ketxua da gehien hitz egiten dana, 3,8 milioik hitz egiten dute. 3,8 milioi zelako inbidixalan. Euskara gaukiko da 3,8 milioi iztun, Aimara dago bigarrena, eta Aimara 511.000. Aimara, ez daukat entzun da. Euskara uste da estimatzen da 750.000 iztun, ero jenteak ulertzen duena gaudela gaur egun Euskal Herrian. Eta danok txoriena ikusten. Danok ez, nahi dut esan 5 o 6 lanean egongo, batzuk lan mehikin berko dute, ez, danak ez dira. Beste batzuk hemen dabiz, orduan, bueno. Gero, Matxihuenga dago, 12.000 iztun. Matxihuenga? Matxihuenga. Ostras. Eta Aranbut, 1.500. Nik uste ez 1.000 inguru, horrekin, bastakit nik. Kontua da, gure Juleni gertatu zitzaiona zan, berak uste zuela, izango zala pixkat, igual hemen gertatzen da moduan, ez? Jendeak euskera hitz egiten du, baina gero, bigarren hizkuntza moduan ere, erdera ere badakite, ez? Bai. Eta bera ara joan zala, eta jende asko erdera oso gutxi. Osa, beraien hizkuntza dakitela, eta, komunikatzeko eta uste zuena baino zailago izan zala. Beitu. Holako... Bai, nik uste dut, hizkuntza asko eta bazterduta egoten diela. Eta euskerakin pasau da bezala, eta nik Kostarrikan egon nintzenean behintzat, zen prestigio kontua da. Jende batzundako, ez, hizkuntza horreitan, indigena horreitan berbaitxi esan, erdera esan hizkuntza... Hori, euskarakin pasa izan da, hiri batzutan, jendeak itezaben hori, euskaraz du bitzengo, erdera, hori, gaizki esan du lehen zan hori da, dakite erderaz eta beste hizkuntzak galtzen ari dira, zeda, ez, prestigio kontua. Prestigio kontua. Eta nik laguma neukan, bera, gaina ez da, Ekuadorrekoa esan da, bera zan, bertako indigena bat, eta nik esan, basu, arro marko zinen, eta beretzako zan hori burla moduen, zeran, karo, izan berza zuria, ez? Bai, arrazak eritxa pila badau, da klasismo pila badau, bintzat nik ezagutzen dut Kostarrikan, eta geroz eta zala beba itxurixa bauk da Kuban, eta holan, askoz... Estatuz handia guero, arro... Eta hizkuntzakin, berdina pasauko da, eskenean, hizkuntza indigena itxen bozu berba, izango da, jo. Guztiz kontrakoa. Ni gaina horren kontrakoa. Beti kontrakoa egiten dut, ez? Da orduan euskaraz egiten dut. Orduan kontrakoa. Eta arro hon behar gara, norbera arro hon behar da, norbera nordean. Eta inoiz da
gaizki sentitu beharragatik, eta bere hizkuntza, ama hizkuntza erabili, mesedez? Eta guk euskera batez ere, euskerarekin erabil dezagun egunero, eta toki guztietan, Eta, batez be, ikusi ETV bat, eta ikusi Txoriene, hori ikasiko zue euskeraz, ikasiko zue kosinatzen, parre batzuk igual botako zue, eta bueno. Ba, eta ikasi duzue, aji kremarekin kontu zibili behar dela. Hori ere, guk ikasten dugu zuen mailan, hemen erakusten duguna, askotan esaten dugu, improvisazioa dela, improvisazioa, dena ez dugu ekartzen probatuta, eta orduan, mentxe probatza ditugu. Hau bai dela, zuzeneko batia, esatea. Hori da, egunero probatza ditugu errezetak, orduan, batzuk etxien injakuek badio, baina beste batzuk, hemen, esaten da moduan, zuzenien. Orduan, patatak eta arrautzak badauzkau egositxak. Letxuga jarri dugu arroza, eta bukatzeko hemen daukau gure oiaskua, hementxe mamurtua, gure aji horia saltxakin. Beraz, hau erretik gora kostazu hortik edo, eta ontxasiko gara, platera apurtxo bat, apaintzen, platera hunditxa daukau da, hau esan dut, honek danetatik daukau. Hau zan sortzia, menuan? Sortziaren plater kombinatua? Hau sortzigarren menua, bai. Eta izena nola estizu jarriko lan? Nik jarri dotzat, oiaskoa perutarera, baina alotza bolan ez dakit... Aiako harriak. Lima oioa... aiako harriak, ze aiako harriak? Aiako harri... Limako harriak izan biko die. Sutsuak. Baina ez da perutarra, baina... Guk moldatu indugu gurera. Ze molda penjarri dugu. Oiaskoa hemen goazan. Bai. Hemen inguru. Hori bai, lumagorri xasan, eta... Bueno... Eta gero bai, piper txorizeroakin bai ingeike... Baina ni benetan... Patata arabakue da... Biteli, hauek erabili genituen, txorienen, ez da zer errezeta egiteko erabili nuen, eta ez daukat akordurik horren pikantea ziren, ez da gutxia hori. Igual lehor dauzenean ez dauzain beste, ez? Hidratatuta gero, eta erabilita, eta ez daukat akordurik gain, eta nik ere krema, aji krema hori, txorienen erabili genuen beste inoiz, eta holako lokuturi batean erorezi nuen, eta nik uste dut horre egongo direla salduko dituzte baita, ez? Pikante nivelak egongo dira horrez. Ba, imaginatzen dut, baiet. Horako gauzetan asko goten dela. Ba, hau izango da batetik bostera zenbatekoa. Hau? Lau bat edo? Ba, iru terdi, lau. Bai, hainbeste. Ez pentsau, gero patatiakin eta arrozakin eta... Gero ez duzun egin behar da hemen di joan, ze bigarren errezeta moduan daukau zerbait hemengoa, baina era berean esotikoa. Igel hankak prestatu behar jo txorienen, bai. Igel hankak. Eta egia da, gaur egun, galdu dan errezeta bada, oso jende gutxi jaten duena, baina, lehen ohitura zegoen hemen jatekoa eta legunean ongi ditzeiten. Hainbat eta hainbat errezeta liburutan, igelankekin errezetak badaude, pila badaude, eta horietako bat gaur ekarriko izugu txoriena. Betxunik, ez sekulau pro, beraz... Gaur da eguna, Patre. Bueno, gero, esango estazo. Urbil jukatzazo, bai, urbil jo. Hola, nekusita, Patre, zer? Esaten badizute ez dakin bat ere. Hone die ez da izet txoriren izterrak. Ez dakiz inistuko natza, baina, bueno. Zer, formatik, holan pixkat, tak. Beitu. Hau bukatuko, holan beti bukatzen da dekorazio gisa da jateotzia apaintzeko. Holan, oliba beltz bat, arrautza bat, eta martorri apurtxo bat, holaxe. Beraz, hau da gure oiaskua perutar erara, edo gure aiako harriak, bai? Hemen zuetzako. Baina plater kombinatuekin tipikoa da olako izenak erabiltzen. Olixua apurtxo bat, Plater kombinatuekin olako izenak erabiltzen dituzte. Ez dakit segun herri bakoitzeko inguruko mendiren baten izena, ero... Hori badaue, getxon badaure sushi leku bat, eta orduan sushi roll bakoitzak badauka auzo baten izena. Daukau, hori, Andramari, daukau Neguri, Algorta, Romo, eta denatetik. Bueno. Menden hartzea zai izango da, ez, Patri? Bai, hasiko gara oiaskotik. Bai, noski, hau da, ez? Arroz apurtxo batekin ze igual pikante dau. Ona, oso. Oso ona, benetan. Proba osazu etxian,
Nikolan arrozakin igual jango nagoen, patatia da igual sobran daukate, baina... Ba, protein, da. Eta gehien bat zerbait behar du lehuntzeko honen kremaren indarra. Ez esagerau, Ez esan gezurrik gure ikusentzuli hoi. Gezurra ez da. Esagerazioa, bai. Ez da, esabe pikatzen da gainera esan dutzu dena. Moldatu zeiki etxian. Nik bat bota hotzat. Basuk bota erdi, edo, bueno, jun negurtzen, kosinatzen zabizen bitartean. Gero igelankekin gatoz. Bai, aurreratu bezala, azkenean igelankak saltzan egingo ditugu, gaurko bigarren errezeta moduan. Da, osagai hau ere pixkat beretukien jartzen duen, da jende animatzen duen erostera. Bitu. Esan duzu, erosi zinula interneten, ez? Bai, hau Zamorako enpresa bat omen da, eta bereiek aurten asmoa daukate, uste peninsulako lehenengo igel astegia, astegia irekitzeko, eta bereiek, hauek, naturan da jasotakoa dira, kanpotik gartzen dituzte, hor badaude batzuk asiatik gartzen dituztena, horrek merkea aldera presioan asko nabaritzen da, kalidade asko jisten da, eta enpresa honek, kalidadekoak ekartzen ditu, eta esan aukera dola freskoan, izostuak erosteko, etxera bialtzen dizkizute. Hori ze jatezen, moten dutzia, aztegixetan jaten eltzuak eta? Bestakit, seguru, pentsuen bat, egon gara, seguru. Bitxu, aztertuko. Zer den bizu? Bano lehenko duan, lehenko lapiko batean, irugiarra gorrituko dugu, igelak gorrituko ditu eta kanporatuko ditugu. Jarriko dugu gero erregosten tipulatza eta baratxuria hor bertan, gero botako diogu irinko jarakada bat, ardo txuri pixka bat, eta igelankak berriro barrura, saldarekin busti eta saltzan egiten utziko ditugu. 10 minutuan egin da egongo dira eta gero botako diogu horri limoi erdiren sukua eta arrautzak gorringo bat saltza holan pixkat krematxu usteko, eta gero perresi pixkatekin zerbitzatu. Ondo? Erreza, badaude, nik hau igel-lanankak esautu nitzuen, Frantzian hiru Michelin izarretako jatetxe batean honitzen, da nitzen zituzten tempura batean, pasatuta. Olako limoia fin mosten zan, xerra finetan, azalda guzti, gero uretan nolan galdarra estatu iten zan, eskaldatu, eta gero iten zan limoi hori bildu iten zuen, iten gendun limoiankak, igelankak, limoiankak. Eta igelankak hau baino neiko handiago ezien, tamaina bai ezberdina daude, Honek pasako ez tazu bat? Hora nik usteko? Honek izango ziren, gerritxikero bera, honek hankak, eta honek, ostras, izterrak baduki honek potoluak, Proportzioan, horrelako saltoak emateko, zerbait behar. Ondo entrenauta da, usta. Bai, muskulatura... Potentekoa. Potentia dauki da. Honek esaten otzuen, aurreko saio baten, txorineko saio baten esan otzuen, nik betzatzen da kokotxan antzerakoak, ez da, testura aldetik imaginatzen dut estiela izango, baina bai kokotxan antzera, holan izan leike. Bai, eta ez baizut esaten, ez da, txori txiki baten, ez da, iztarrak, ez dakit, ez dakit. Bai, baina gauzia da ikusten dozula hemen hankatxua eta... Hori bai. Baina gero jateko gara jamitu, enpresa honen saltzen dituzten, hauek hartu, eta egiten dutena hemengo haragi guztia ona ekartzen dute, egiten dute eta holako piruleta bat moduan. Piruleta hori ogi birrindutik eta pasatuta eta frigituta, jate dituzuela mokadukoak, eta dira oso goxuak. Berei saiatu dira katerineko enpresakin, ez da ize probatzen, eski jendeari probatzen dute, eta esaten dute, ze goxua da, baina gero esaten dizu zer dan, eta atzera botatzen dira. Eta horra zi dira, Michelin izardun jatetxe batzuekin, eta horiek pixkanaka errezeta batzuk egiten, eta pixkat bultzatzen, baina ez duela arrankatzen. Eta hemendik kanpora bakuk, Bretañan izan ginen, Portugalen, eta badakit, ohitura badao, eta jatetxetan da, eskaintzen dituzte. Bai, Espainia barruan nik Galizian eta entzun dut. Bai, Galizian badao. Ez, holan dauela oitxuria jateko. Bai. Eta Zamoran omen dabe bai oitxuria edo han aztegisa da bakarrik. Han aztegisa da, eta suposeta da aztegisa badao, inguru hortan nahi ez ohitura izango dutela jateko. Bakitu ze, harritxosostan, ointxe Zamora eta zein jozula berba, Gabonetan erosin itxun otarrainxka batzuk, bai. Eta zauen Valladolid zen aztegisa.
Eta dauz kontsidauta gainera, munduko otarrainskarik onenak eta dauzki sari pila bat. Otarrainskak Valladoliden? Baiet, benetan. Eta ni nabien, irakurtzen olan, bakitzuet, orten diolan bilduta, bandejatxo batzutan da, papertxo bat zaukien, eta Medina del Campo danik. Zen Medina del Campo? Nik Medina del Campo bakarra ezagutze dut, eta horrek ez dauka... Hori ez, itxasorik da, ez ebez. Eta bai, majo. Baina, itxasotik jasota ekarriko dituzte, eta egongo da, distribuidora. Ez, horako piztina erraldoi batzutan dauz, eta han dauz benetan, erakutziko zut argazkixa, eta erakutziko zut enpresiana gainera. Gaina, gozu, ekarriko txorien erabe bai, bitu. Da, ingote otarrainxkea horreikin erriztan bat, eske, gainera oso gozuek dauz. Zakize, emate dutzen baskaltzeko horrei, baina oso nadauz. Bitu, bueno, hauek, egia esan, suposatut, igelantzak eta beharko dute... Baitu, zerako tente geratzen dien momentu baten, Bai, honek. Eta benetan, guk, txorien den da nik uste hau dela, 3., 4. aldia prestatzen ditugula. Bai. Eta, egin izan duenek, jendeari, hori, entzuten duzu zer dan, eta pixkat olan, ez daukagunez oitxura, ez dakit pixkat, zera moduan egiten, baina... Baina bitu zigor, hori bakitzu separatzen da, oitxuriak da, gero gozua badau jende osoak jan itzen dau. Hori, lehenko gunean inzinun untxixan, honek iltzurrunak eta bildotzak, Bitu, azira batzuk esatez duten. Bai, hori izto proba, hori izte bat, eta gero... Bai. Dane barrura. Bueno, hemen, olio pixkat gehituko diot, gehien atala diogu, eta, untxiakin egon ginen esaten, haragi garbia dala eta, untxia baino kaloria gutxia dauzka, honek igelak, orduan, zuen dietetan da, sartzeko aukera badao eta errezetak badaude. Eta nahi badituzu, ez badituzu aurkitzen errezetak guri datzi. Txoriene abildu eite.eus, eta ni pasatuko izkizuet gutxienez 2 erdi errezeta honekin, igel hankakin. Baina ez joen igeldora da horrek igelak arrapauz, horrek... Hemengoak gutzipakean. Hemengoak gutzipakean da erosi, horrek desagertzeko arriskuan dauz, 2000 urtean, antzeman zan, hori, desagertzeko zorixan zauzela da inzaben putzu bat, herrixan, eta, hortxe David. Igeldoko igela. Igeldoko igela, dala... Berreskuratzen. Vale, guk hemen, erregoz indituko urdaia gorritu gure igelankak, eta hemen bota du tipulatxa, tipula eta berakatza. Hauek, hemen pixka bat erregoziko ditugu, 4-5 minutu, eta gero, etorriko gara, irina, gorputza emateko, ardoa, hankakona, saldarekin busti. Prozedura da, azkenean saltzan egiten dugunean zerbait? Berdina, atzo untxiakin egin nuena? Edo haragi bola batzuk. Arainu, no zingen dinu. Atzo untxia, atzo. Ni ja ez dakit. Potasioa badokate, garrantzitsua. Orduan ez dakit ni behar duan hori pixkat burkako. Urte ezagun, hau, hemen pixkat ondo erregosten, eta gero ja bekero prozedura zeidu nekusiko zuen. Gure ekipula, ondo erregozita. Irina, koiaraka datxo bat gutxi gora era, gorputza emateko, irina espaduzuna, zeliakoen bat ere txean baldin baukazue, harto almidoi erabile dezakezu ontarako. Eta oin, hemen pixkat, hau nazi. Edo txitxiru irina beba izta. Txitxiru, bai, azkenean harto beltzana, ero nahi duzuen. Eta oin, ardo txuria, bertara, igelekin batera, igeri egitera, zuk igeri zer egiten duzu, igeleran, ero krolleran. Kroll da aurrez, hola, eta igela moduan. Nik petzetan igela moduan zela txakurren moduan. Hori, ez hori da igela moduan. Nik txakur moduan, txakurrak hola. Txakurra da, hola. Hori, ume, lehenengo ikasten dutena. Nik krolleran, egiten dute igeri. Eta igel moduan ez, Igel moduan, igual umetan, oina... Igel moduan, nahi duzan, teknika hankak ondo eramatea, zaila da, ez da erraza, igual, ez dakit, momenturen baten edo ingot, baina momenturen baten, igual, ez dakit, konturatu barik edo hemendikara joateko itxasuan baldin banau, baina normalian igeri nik itxen dut ondo. Bai? Ez. Ura, ez datzu lan esara oso... Ez, gustatzen gara, baina ez da nire elementua. Ez, hor pixkat... Bai, ondo itxen dut, baina ez ja gustatzen asko, Egan eta hobeto. Bai.
Bueno, konta oso bat. Ardo txuria lurruntzen, eta oin. Ez dio gehiei botako, Pixkat, estali, eta hau kondutan izan, bituz eta maina daukaten. 10 minutuan ere, gutxira egin da izango dula. Eta bai egingo duguna da, gero, ja bukaeran, zutatik kanpoan daukaguna, limoi erdi, hemen, pixkat, esprimituko dugu, eta hori ingo duguna da, arrautzak gorringo batekin hasi, berta botako du, eta horrek emango dio, azkenengo puntu krematxua. Zerbitzatu perexil pixkatekin, eta jan. Ez dauka beste ezer. Errez prestatzen dira, eta goxo. Bueno, arrautza gorringo hor, limoi erdiren zukua hemen, hoiek eginda, gatz puntua probatu diot. Da, limoi zukuak emango zaulan garratz puntua saltzai? Azido puntutxu bat bai. Eta hori hau, itzaldu ingo dugu? Hori da, arraina itxin dozun moruan, ez? Osa, hemen, taldekide batek kameratik kanpo komenta dozku, berak probatu zaula da, arrain fin baten zaporia... Artu zala? Bai, artu zala horregatik, esaten dut igual. Da, arrain degixetan eta esan dozta saltzen dala, beraz, ez dakit. Arran degixetan, nik ez dute, arran degixetan. Ez? Nik ez dute, oza, saltzen... Edo makillajian norbaitek esan zozko? Nik ez, makillajen esango zuen, nik ez. Nik hemen ez dute kusinun saltzen egia esan. Adakit, baina... Marraskilloak fruta dendetan, hori bai. Baina igelankak, enizuka jakingo esaten. Ba, betxo igual nere buruan gauzia. Bueno, ez dakit, Nik neuk egia igual esan... imagina binjot. Bai, hau, eskatu izan dudanen esan dako, beti internetez eta enpresa berdina ize... Eta gero legunean bereiekin hitz egiten be, esaten ziaten, asiatik ekartzen dituzte batzuk ez dakit zer, eskasak ez dakit zer. Bueno, gu kalidadeko ekarri ditugu, eta hemen dauzkazue... Igeldokuak ez, oinatiko txantxiku ezta? Arenak egarra badi izterrak. Hemen dauzkazu gure igelankak saltza. Adara binauen sardeskatz, baina ze honek eskuakin edo. Hau eskuakin. Bai ez? Hau sardeskatekin lortzen baduzu. Jatea, Patri. Hau ma. Hau bero dau, Etxe. Bello. Hartuko tonekin. Da, hola xe, ez? Holako oiasko iztetxo bat bezala. Bai, da. Txoritxik egatian mun. Bai, jo, Eta saboria... Ez diozu, Haundixa bestauka? perrezila hemen nabaritzen da, oin hemen preskuan janda, saltza nabaritzen da. Baina beraiek zaporea gehi ez da daukate. Esan zeike, dala untxixa, oiaskua, edo zen oso. Kontua da, saltza honekin gozo geratzen direla, animatu zaitezte, probatu etxian, eta hori bai, bihar etorri txorienera. Hori da. Agur.